Baldintzazko perpausetan bi zati bereiz ditzakegu gehienetan. Baldintza eta ondorioa. Dena dela, baldintza eta ondorioa ez tira beti orden horretan agertzen. Batzuetan baldintza bakarrik agertzen da. Erosiko aldut. Kogoko baduzu. Beste batzuetan, ondorioa agertzen da bakarrik. Ez da gizarregin. Ba nik, enuke erosiko. Alderantzizko ordenan ere ager daitezke. Lehenengo ondorioa eta gero baldintza. Kristina, badakizu zema maite dudan. Xavier, enizuk eskatuko beharrezkoa ez balitz. ahalerako adizkiekin aditz nagusiak ez du aspektu markarik hartzen. Aditzoina eta ahalerako adizkiak kombinatuz, onako hiru forma horiek izango ditugu. Ahalerako baldintzaren ondorioa egiteko, normalean galde edo aginte perpausak erabiltzen dira. Entzun. Ekar bazitzaken, zergatik ez duen ekarri. Ez dutu lortzen. Egin badezakezu, zeren zain zaude. Egin eta kitxo. Berak egin balesake, egin dezala. Denbora gehiago guretzat. Ondorioa egiteko ere erabil daitezke ahalerako adizkiak. Entzun hiru adibide. Nahi baduzue, eh? gurekin etor zaitezkete. Ordurako etorri izan balira, gurekin etor zitezkeen. Jonekin bat egingo bazenu, berarekin joan zintezke,